Espezializazio honetan, elektronika txertatuan adituak diren teknikoak formatzen ditugu, enpresatan dauen profil honen beharra asetzeko. Haupa, ni Mikel naiz, Ulma Embedded Solutionsetin nator, eta tekniko profil hau prestatzeko, espezialitatean, sistema elektroniko txertatuak garatzeko ezinbestekoak diren gaitasunak lantzen ditugu. PCB diseinua, datuen bilketa eta tratamendua, eta mikrokontrolagailuen programazioa besteak beste. Ni Jokin Altuna naiz, da Armairia Eskolan elektronika txertatuan espezializazioa egiten ari naiz, eta lanean dual formakuntzan Mendaroko Masermik enpresan. Espezializazio honetan Altium programa erabiltzen ikasi dugu eta oso baliagarria egin zait orain nagoen enpresan. Formakuntza dual formatuan da eta 15 hilabetetan ikasleak bai hemen eta bai enpresatan ari dira formakuntza egiten. Honek asko aberazten du profila bera eta moten dio ikuspegi praktikoa.